Convenio de Metal taldea gaurkoan gurekin. Convenio de Metal taldea 2012 urtean sortu zen taldea da, heavy metala lantzen du. Heavy metala nolatan? Esplikatu zuka, nik hau ezakiten antzuten heavy metala nolatan. Bueno, oinarrin gustatzen zaigulako, ez? Heavy metala, rocka, oso esparru zabala da, ez? Askoi heavy metala esan da igual irituko zaie oso gauza mugatua dela, oso zehatza, akaso nahiko entzun gaitza, gauza gogorra, eta ez da hola. Ez da hola, gure taldekin arten guztuak oso diferente dare, talde oso desberdinak gustatzen zaizkigu, bakoitza bere estilo zera daukez. Eta, bueno, hasi ginen juntatzen pixka bat, estilo rock, heavy metal antzekoi gustatzen zaigun. 6 lagun. 6 lagun. 6 artista elkartu zineten, nolatan? Artistak igual askotxo. Bai, 5 juntatu ginen hasieran, 5 launa ginen, txikitako launak gola esan baliteke, eskolatik elkarra ez dautze dugu, ia 3 urte genitunetik. Eta, bueno, 2 taldekidek leheno beste talde bat zeukaten, Indekitzen izenekoa, ua bukatu zuen, eta, bueno, aprobetxatuz lokala bat zeukatela, materiala bat zeukatela, beste 3 juntatu ginen, eta hasi ginen, bestik, lokala aprobetxatu. Luxua handia, ez? Talde askoren arazo izaten da hasiera hortan, noren saiatu ez edukitzea. Guk oso horreix izan genduen. Zuek lokala bazenuten, nola gogoratzen dituzu lehenengo entxai horiek, nola izan ziren? Bueno, nik guatzen naiz, Alusek esan bezala ez, Indekitzenek bere bukaeratan bateria etzen juten, abeslari etzen juten, Alus hasi zan haiekin bateria juten, pixkaten saiatzen, edo ni juten nintzen abestea. Dena esan da bate jakin gabe, Bate jakin gabe, ez, eta oraindik izenik gabe, Convenio del Metal izenik gabe, eta pixkanaka gure bertsioak egiten hasi ginen ez, guk aurretik entzunda genitun taldeen bertsioak. Eta goten naiz aurreneko abestia, ez, itxasoan gaindi, ez, joten hasi ginen eta pixkanaka beste bertsio bat ingenun, pixkat esperimentatzen hasi ginen, eta gauza rarok eta bertsio itxusik iten hasi ginen, baina pixkanaka horrela, Indekitzenen bukaera aprobetxatu, Alus jutezala bateria pixkat ikastea, edo nia bestea, eta pixkanaka, hori izan zen, prozesua. Inungo osmoi gabe egia esan, Zan jun, ondo pasa, nik, por ejemplo, bateria behin genuen jo, eta jarri, eta abertzea teatzen zen, beti gustatu intzaitzen bateria. Lagun arteko atxalde paso horitatik, sortu zan taldea, eta taula gainera joan zinaten, nola, hausart gainera. Noiz kontzinaten lehenengo aldiz taula gainera, nola gogoratzen duzu? Bueno, Otxabikok izan ziren, horra ginen saiatzen. Prozesua naturalak izan zen, hanen saiatzea genuen, hango sukaldean, Indekitzen, horreat izan, hango sukaldean, eta haiek urtero erabakitzen zuten, azaroak bateko egunean, festa Halloween antzeko bat ite zuten, eta sukaldetik ateratzea. Eta prozesu normala izan zen, eta usteet, hilabete bat edo bilenago, eraki behar izan genuela izena, ez zan gure intentzioare. Horra eritzen nuen, Convenio del Metal. Talde bat izena jartzeko garaian mila gauza izan barko kontuan, baina nolatan Convenio del Metal? Hombre, oin dela 4-5 urte hitzau, puri-purian ez, baina askoz gehiago entzute zan, irratietan eta telebistan, Convenio del Metal izeneko horrekin arazok zituztelako, metal horrekin hitzjoko bat eginez, zakitzen nire korritu zitzaion? Nik uste talde asko pasatzen zaion bezala, gaueko parranda maten atea zara. Baina uste, enao seguro, egia esan, baina uste hortik juntzala. Parranda baten hartu eta zeak, igual akaso pankarta bat ikusiko zuen batek, taldekin batek, egia esanen ez oso gatzen, baina bai. Holaxi atea zen. Oso bilera formala etzen duten egin, izena. Ez, baina dena hola junta esan nahi, pixkate hori bada talde izan hola izan den, ez? Hasi, aparteko pretensio gabe, eta pixkanaka, noaino aiatu gehan, ibilbide xume honetan, ez da? Zuen inguruko gaztakit, esan zenutenean musika taldea sortu zenutela, plazara jomartzen dutela, taula gainera jomartzen dutela, nola hartu zuten erabakia? Ondo, ingurukoek, ze lagunek esatu. Lagunek eta familikoek eta ez da get. Ondo, esan genienen, uste eta zeroak bat egin genuen, eta lagun denak antzeren. Osa, denak urbilu zean, askok esango zuten, ok zer egiteko kapazian, bazekiten honek etzula baterian dogotzen, nik endula ondo abesten, eta gitarrista besteare etzala osona, bajista, eta esango zuten, ok zein gobe ingenun, eta gauza txukun ingenun, eta inguruko ondo hartu zutelakon. Gitarrista eta bajista handertaraz bintzat Indekitzenen nahiutakok ziren, da egia, igual inguruko ez zitzen hainbeste harrituko, ez? Gure kasun,
jendea kontentu baina esango zuen, zue dauzkezue potrok, ez? 30 urtekin derrepente hortan hasteko. Ume eta musika eskolan ibili altzineten, instrumentu ikasi altzen. Bai, egia da. Bai, akordoia ikasi nun nik eta nik soinua, solfeoare 5 urtein, eta Miguel teklistak arek piano klasekin zituen, solfeoare intzun, esan gara, musika mundutik txikitatek izan dugu lotura danak. Eta nozio batzuk bai, bauzkeu, baino ez gehan musikok, honi behintzaten nik musikoa. Musikoa, nik enuke esango musikoa nahi zen inundik. Heavy munduko komune metal taldea ezagutzen ari gara gaurko hontan, ikusi dugu bere hasiera nolako izan zen, baina honen entzutea dugu, ikusi ezagun bere hasierako bideo horietako bat. Komunide metalen lehenengo diskoa lanak aske egingo zaituzte, izenburupean atera zuten. Lehenengo diskoa 2015 urtean egin zenuten, 2012an sortutako talde izan da, 3 urte igaro ziren lehenengo diskori atera arte. Nola iritsi zen lehenengo diskori? Nik uste, aurreneko 2 urtetan, 2014 urte, egon ginen 5 taldekidek eta bertsiok egiten genituen, 50 minutuko repertorioare bagenuken, baina horietzan inolaz disko bat ateratzeko. Eta nik uste Xabi Balbe, seigarren pertsona taldean sartu zanen, hau da, bigarren gitarristak horrek eman zigula beste bultzada bat eta pianistakin batea eta alusekin batea hasi zian haiek abesti propioak konposatzen. Eta nik uste prozesua horri izan zela 2014 Xabi sartu zanen eta pixkanak hasi zian lanen. Nik esango nuke klabe izan zela Balbe gugana etortzea ez, gu eginen azkeren, hasi ginen tonto esan den bezala bersio jotzen, hasi ditzaizkigun deika, baino Xabitik atea eta, hasieran inauteritako txosmatatik, Tolosan kuadrilla honen jo gendun, ingurun kontzertu ze batzuk egiten, kontzertu, gutzako soberakargarrik eta egiten, eta hortxe hasi ginen, eta Balbe gurekin sartu zanen, Balbe esango dugu, onagia, gitarra jotzen beste maila badauke, beste talde askotan ibili da, oain The Aizer Companin dabil, leheno Potentorren ibili izan, gure lagunak, eta, be guzti ditzaion, pixkat zeit egin duen, gure kontzertuta eta horbiltze zen, da, esan zigun, egunen batean jongo naiz, zuekin ensaiatzea. Eta holaxe, beste gabe? Eta gaur arte, gaur arte. Eta behak orduan hor bai intzigun, bultzadoi eman zigun, abesti propio sortzeko, beste aurrera pauso bat iteko, eta dudik gabe. Eta pauso handia eta garrantzitsua, ez? Abesti propioa sortzea, sorkuntza prozesua badago, gaiak, ez dakit nola erabakitzen dira, ze gai jorratzen dituzuen disko horrek? Gaiak ezakit, aurrenegia da, Xabik eta Miguelek bai asko, aurrenetu konposatu, ez da, melodi bat, eta nik uste, hoi nik ezingo nuke egin, ez dakit alusek. Ez, utxetik abiatuta, ez dakit abesti bat iten. Baina, ja, behin abesti egin da, bai alusek edo Miguelek edo nik, bai letra bat jartzen, eta melodia honi, zentzu hau emango jo, eta beste melodia honi zentzu hau emango jo, eta letra bengo dugu, eta beste hor ja pixkat, sormen gehitxo baukeu idazteko, baina konposatzeko, nik uste Xabi sartuko balitzetzen dukela, ez erringo inoiz. Ez, Xabi eta Miguel haitu zian batez abesti konposatzen, Xabi dauken dendan atzeko alden, gaire erdi lanen aizala, hoi izan zen bere ekarpenetako bat, eta gero bestea diskoa etiana. Ni bintzat, 2008an hasi ginenen, 3 urte gero disko bat eukiko genunik, jakinda nola hasi ginen, eta ze pretensio gutxikin hasi ginen, burutik pasabertzen. Boro bilatera zen ez, diskoa? Bai. Bosteun ale ate egin ditun, eta ia zauzkegu honea ekartzeko ale bat zuei, bosteun ale juntzezkigu. Gutzako, nintzako bintzat personalgi amets bat izan zen. Ez bakarrika bateria jotzea, holtza gaina jotzea jotzeko, ez eta gaina diskoa grabatzea, nun eta hemen Bomberon Tolosan, gutzako lujo bat, zingen dugu eskatu. Hor salto bat eman zuen taldeak esan dezakegu, bertsioa jotzetik, disko ateratzera, bere besteak edukitzera, eta kontzertu gehiago eskintzeko aukera ere, bai, ez? Hor plaza gehiagotara gehiago, igual kantidadez ez nik uste urtero berdin nibili gela, bai hasieratan eta bai ondoren urten antzeko ititu, baina batez ere guguk nahi deulako, edo gure prioridadeke bai, askotan beste batzuk dielako, baina bai kalitatez. Arraiza bertxio batzu goten, eta azken finean bertxio batzu die. Baina zure abesti propiok eta Bomberoenean ingenun aurkezpenen aurreneko 45-50 minutu zure abestik die, ez ezagunak die oraindik, baina jendek esate izu, ondo dau.
ondo dau eta errex entzutea eta erakargarri die. Hoi, zure bertsio bat jotzen esaten baizue, ez dizu betetzen, baina beraz, salto hoi nik uste batez ere kalidadez izan dela. Eta pixkanaka ikasten jungela, ez da? Doire azkenen aitzen ikasten duzu eta utzeko oso aberasgarria. Diskorena esan idea oso nahi zintzen. Musikatik bizitza ametxe izango da, pentsatzen dut. Ez ametxa eta ez nahia, ez erraz. Ez da nahiar ez. Ez da, gaina momentu baten esan duzu ez da, beste prioridea batzu dauzkeula, eta hola da, 30 urtekin hasi ginen, bakoitza bere lana hoge, bere familia. Esan behar, nola guztartzen duzu edana, ez zate musikatik bizi noski, ensaiatu egin behar da, kontzertuak, lana, familia, beste bat guztar bizitzan, nola guztartzen da guzti hori? Nik uste oso ondo eta oso modu naturalean. Normalen urtean zehar egun bat gehatzea, asteartetan. Asten behin juntatzea. Juntatzea, atxalden eta denbora dixente, edo 2 ordu terdi, edo batzutan 3 ordu egotegea. Eta egun hori aprobetxatze dugu, gure abesti jotzeko, eta berrin bat, oain azken aldin, berrin bat eta experimentatzen hasteko. Eta kontzertu gateatzen baia, orduan hasten bigarren egun bat gehitze jozu, eta nola urten zehar, 10-12 kontzertu jotzen ditu. Guk nahi deulako, zatik asko atzera botatzen ditu guk, adibidez, udala handianen, batzuk oporreta juteia, eta guk hori honartza dugu, oporretan zaude, ez dugu hartuko. Talde askontzako uda izan liteke ez, plaza jotzeko, aukera jotzeko, gutzako ez nahiago dugu oporreta jon, bagoitza lanen aitzea urten zehar, eta udan oporra dauzkonak, eta bere bikotekiekin, bere lagunekin oporreta jo nahi duenak, horre dauka lehentasuna, eta hori asumituta dugu hasieratik gaina. Orduan, guztartzeko, Josebak esan duen bezala, modu naturalen, ensaio gasten behin jarri eta gutxi gora bera moldatzea, egun finko dauke, baina gero, aldatu litike aurrera batzea, eta kontzertunare oso modu malgon, eta, nahi dituen kontzertuk eta gutxi gora bera nahi dituen, eran. Bate komentatzeu, aizue, aukera batea dauz, hartuko dugu ez, nik ezin dut justo, astu hortan, beste kompromiso bat? Ez dugu hartzen, punto, ez dugu inoiz diskutitu hartuko dugu, edo ez, egia da igual, zuk planen bat baldin makezu eta kontzertu hon bat atea lehen zaizu, pixkate bai, ez esfortzu bat ditezu, eta igual hemen gatzezea, eta kontzertu oire egin izan dugu. Kontzertu honen bat atea baldin mazaigu, baina aserritu inoiz ez geha aserritu hau hartzearen edo ez, edo igual gutxi egin saiatu deulako berde iritsi gehan, ez kontzertutare ondo iritsi geha, ondo kalidatez, eta kontzertu gere egia esan ondo prestatzeitea. Hori, samarren, kontzertu egun aztuentzan olako dira. Zer, epatu egun lana bat eta beste aurretik prestatu egin beharko da, materiala, soinu probak, nolako da kontzertu eguna? Kontzertu eguna ez da kontzertu egunen hasten, ze gu bai egia da, segunda nu jotzen, segunda ze publikokiko duen aurren, saiatzen genela pixka eta repertoria horta zehazten edo horta egokitzen ez. Guretzako ez da gauza beha, San Juanetan jotzea, jo izan duen bezala, plaza berrin, 100 personan aurren, festa beten dabiltzan, ez? Gazten aurren, edo aurreko baten, hoi hartzunen pagoan joven duen bezala, ACDC-en tributoa zen talde handi baten telonero bezala, eta jakinda pixka jendea jongo gala, roka, heavya entzutea, ez? Orduan, pixka bat ze kontzertu dan, hortik hasten daia gure lana. Ensaiatze dugu, jakinda hain beste kontzertu ez daukeula, pixkat, kontzertu horri behi da, ensaioak dirigitzei jau, ez, bideretzei jau, eta gero eguna, instrumentua jaso, atxaldeko lehen orduan, Bazkalondon normalen, junlekua, soinu probain, kontzertuain, eta beste talde balin bada ondoren aprobetxatu, pixkate ikusteko eta zerbeza batzuk jateko, eta irueko... Aipatu duzue pixkat, ez, plaza ezberdinetan, gaztetxeetan, aretoetan, ze publiko daukazu zuek, zena Komeno de Metalen publikoa? Denetarik, suertatzen dena momentu hortan, egia da gazte jendea eta gehiago hurbiltza alda jendea, baina igual, nire osaba ikustezu, edo bestearen gurasok, eta denak daude hori entzuten eta disfrutatzen. Egia da batzuk, beste batzuk, baina gehiago, baina nik uste, mundu guztiko, era guztietako jendea hurbiltzen dela gure ensaietara, Iniok esan duen bezala, Alusek esan duen bezala, jakin da, nun jotezun, eta ze jende jungo dan, eta baldin bakizu, plaza berrin baldin bada, eta jende helduan goala, abesti batzuk zurek ez dituzu jotzen, rock eta heavy makillo daudenak, eta igual, bi edo 3 bertsio ezagunak sartituzu, jendeak ezautzen ditunak,
eta horrelako gauzak erabiltzitu, jende hori erakartzeko. Nik esango nuke saiatze gela uztartzen gu ondo pasatzea, eta guri gustatzen zaiguna jotzea, baina aldi beren alik eta jende gehienak gustona onda dela eta ondona pasa dezan. Bai. Hor, adibide bat jartzen. Pentsatzen ez, estenatokian ondo pasazkero, publikoak ondo pasatzea izango dela. Publik gabe, hala baina da. zu ondo pasa dezakezu baita ere, einporta gabe asko aurren zer da hon, ezta? Bueno, nik uste izan litekela, hori aukeratako bat badala, baina esan dizuten bezala prestatuz pixkat kontzertu bakoitza egongo dan jendea, izango dan giroa, ze lekutan gauden, pixkat hortara bideratuta, nik uste harta ez sortzen dela talden eta dauden emateko. Bai, adibide bat jartzearen gu ez gea oso zalek jotzeko, ez adibide Europe abestia, ez The Final Countdown. Ez baina bakiu, Euskal Herri plazan jotzen baldin bazula, joi, behar dezula. Zati jendek hori badaki, it's the final countdown. Batzuk ez zeate oso zaleko jotzeko, Bai, zu bai? Ni bai, Bale, boni bai. Ez baina, ni eta beste batzuk ez ga oso zalek. Eta aldi beren badakigu pagoa joten baldin bagea, hoi ezin deula jo. Sakrilegio bat izango litzateke hoi jotzea. Orduan, horre hitzegia ez, importantena jendeak disfrutatzea, eta gure bai, eta nik asko disfrutatzea eta gu abesten, nahizta ez da, igual gure prioridadea. Ikusten dugu, ez, ondo pasatzen ez dela zuen kontzertuetan, entxeioetan, ikusten da, lagun arte alaian bizi dela Komunidade de Metal taldeko kideak, eta horrena dugu horren adibide bat ikustea. Goztatu dezagun Komunidade de Metal taldearen abesti batekin. Heavya gaurkoan protagonista, Komunidade de Metal taldeko kideak hemen dauzkagu gurekin, berein taldearen berri izaten ari gara, aipatu dugu, lehenengo diskoa 2015ean, 2017 urtean gaude, buruan balduze proiektu berririk? Bueno, zehose badau, baina epe motera ez dut uste epe motera ezer berririk aterako deunik, baina lehen esan bezala, asteartero edo asteazkenero juntatzea eta gauza berrik experimentatzen hastegea. Eta aurreneko diskokin bezala, nik uste denbora asko hartu genula diskoiatatzen, eta beste disko bat atea behar malin badeu, igual 2018 ateatzen dugu, igual bai, baina igual ez. Ezakit, ez goaz epe motera, hau atea behar dugu. Nik uste 6 o 8 abesti berri ateatzen diteunen eta letra jakin batekin, esango dugu, prest, 6-8 abesti hauek ikuiteu, grabatu. Eta berdin, eta urtero 10-12 kontzertu egin eta gustora jarritu, epe motera astero ensaiatzen jarritu, ze gehiago. Uste doaingo zoixe dela. Oso ondo. Heavy agian ez, euskal musika gintzan estilo asko lantzen dira, estilo ezberdinak lantzen dira. Heavy agian ez da ohikoena edo, baina nola ikusten duzu heavy musika, euskal musika gintzan? Ohikoena ez, baina alusek ondo hitzen gau, euskal talde ezaguna eta exito handi naukina zutagarri izan da. Eta, izan da. Eta hor segitzeu, egur baten egia esan, mitiko gehiore badaude, anestesia, eraso hor segitzen duenak. Baina gero bai ikusten da, nik uste, gu baino gazte holdien talden arten, aniztasunen asko irabazi dela azkeneko urteetan. Azkeneko urteetan bakarrik ez, aipatu dituten oiz gain badaude beste batzuko gehi urte amakizkienak, adibidez Numen izeneko talde bat edo Aiumen basoa oso jende gutxik ezautza dituna, nahiko muturreko musika dalako, baina bere ibilbidea egin duenak, eta orduan aniztasunen beti ekarpenak egiten diotenak, ez. Baina gero gazten arten, ez da egit, esate baterako baten bat egipatzegatik hilotz izeneko taldea, ez, nik uste beste haize fresko bat eman diola, euskal heavy metal komunidade txiki horri ez da, eta nik uste zutagarretik abituta pixkanaka aniztasunen asko irabazi deula. Euskera ziten dan metalen, gero Euskal Herren jotzen duenak eta gaztelaniaz edo inglesez kantatzen duenak ere gehiago badia. Galdera bali mazan euskera zera izen geanan ingurun, niko esango nuke, gutxinez, musika estilo metalan barruan aurkitu ditzakezu ni estilo guztitako taldek baditugula, eta asko oso talde honak, eta dudik gabe Euskal Herretik kanpo euskaraz kantatutare ibilbidea dezaketenak, seguro. Musika industriaren egoera ez da nahi bezain ona, aipatu duzu, 500 CD ateratzen dituztela eta dena saldu zen dituztela, baina ez dakit kontzertuak lotzeko garaian, CD saltzeko garaian, nola ikusten duzu egoera?
A ber, eske lehen esan bezala gure prioritateak ez dira kontzertu egitea, ez da CD-tatik diru ateatzea guk CD-a 5 eurotan saltze dugu. Orduan, ez dira 15 euro. Eta aurkezpen kontzertun, Ja. sarreraekin eman genuen, beste talde asko egiten duten bezala. da, Ezkeren 50 egokitzea ja. besteik ez da tokatzen. Bai, eta euskal industria egia esan, ni musika arlon enaiz aditua, behar ez, baino ez dakit nik uste CD-en salmenta argita garbi asko jetxiala, beraz, CD-tatik eta hoi, Anusek esan bezala, Aitor Gorosabeli oin dela gutxi entzun nion, leheno gari baten asko ateatzen zutela CD-tatik, eta oain asko atea behar duela zuzeneko kontzertuetatik. Oain asko ez da saltzen, eta kontzertuk egin behar dira sarrera batzuk lortzeko, eta aldi beren CD bat grabatzeko dirua behar da. Gutxinez, 3.000 edo 5.000 euro gutxinez, edo zer minimo egiteko, eta hortik gora nahintzun dena. Orduan, ez bali maukezu diruik, ez aukezu CD ateatzeik. Eta CD-ik ez bali maukezu, ezin ez du zuzenekoa egin. Orduan, horreko hoi, nola mantendu, hoi egia esan nik enaiz aditua. Hortxe gogakoa ez da erraxa asmatzen. Ez, guk goiko bidetik heldu genion, CD-ak itai eta kontzertuak itai, baina, gero ikusten dare bada, hola, jendea beste bide batzuk bilatzen ditunak, izan crowdfundinga, izan CD-ekin batea DVD ateatzea, ez, akaso pirateatzeko zailagoa izan litekelako, beste produktora kargarri bat, gauza esklusiboagoak, ez dakit, internetetik gero bonusak deskargatzeko aukera, jende aida aldun bezala aurre ateatzen, baina zalantzai gabe etzan garai batekoa. Etzan gu gazte ginenetakoa, kasetea oste zendula, eta, grabatzeko pletina batetik bestea, ua urrea zan, ez? Eta horrek aldi berena ekarri du musika entzuteko bestera bat, ez? Seguro nago, hartzezu ekistalde, edo ekistalderen azkeneko lana, eta jendek ezautuko dula bestin bat, edo bi. Nik uste leheno bai gehiago apreziatzea zela, diskok bere osotasunen, eta gaur egun horrek balioa galdu dula. Disko gateatzen segitu beharra daula? Bai, erabatea da bestela, Josebak esan duen bezala, gero kontzertuk eta egin nahi bali maituzu, zaitu beharra da. Nik uste erabat abertu dela panorama, eta entzuteko musikare modua erabat abertu dela. Oraindik zuen taldea, Communion Metal ezagutu ez duenak, zer egin behar du, zergatik ezagutu behar du zuen taldea? Zergatik ezagutu behar duen? Ez da iniz esango nioken. Etorra dela kontzertu batean, nik uste hoxe dela taldea zeutzeko moduiko bena, zuzenekoa, zalantzaik gabe, diskoa hor daukeu, gure abestikin, eta ondo da, baina nik uste pixkat geana eta eszenarioetan demostratze deula, ondo pasatzeko aukera eskaintze deu, seguro abestin bat ezpalima abestin bat ezautuko dula, bersioak jotze dituelako eta oso bersiok diferentek, eta ez dakit, saiatzea espektakuloa aldaen neurrin ematen, suketare emateikeu, garai baten hilkutsare ateatze gendun, da Joseba Gizaja hortxe barrenen ateata, hilda jainkoa bestuz, pieleten bersioa. Olako gauzak egiten saiatzea, ez? Mozorrotu behar denen mozorrotzeko beldurrik ez daukeu, zer esango izu, zuzeneko bat ikusteko gombite. Lotxa gutxi, daukaze. Hogeita amasei urteekin dago lotxik batez. Aldi berene bai, eta hori esan behar da, oso profesionala gea, eta guk ordubeteko repertorioi oso ondo prestatze dugu, eta unero dakigu zer egin behar dugu, eta nola egin behar dugu. Horien joko iteu 3 abesti segidan, gero paroi txiki bat egongoa, 30 segunduko paroia, eta laugarrengo abestiarekin hasiko beha. Igual guk aurretik ere, paiazo monutatik gatoz, eta guk eskaleta hoi asko kontrolatze dugu, eta garrantzia handia ematei hau espektakulo eta show horri. Azken fin, ordu bete eskintzezu, eta helburu da jendea ondo pasatzea, batipat, eta zu ondo pasatzea ere bain noski. Eta jende ondo pasatzeko bat erritmoa eman behar diozu horri, eta bi, gauza erakargarria eskaini behar duzu. Erakargarria nola? Zorrotuz, edo su batzuk eman, edo bertxik. Ez da musika hutsa bakarrik, ez? Espektakuloa. Ez que pixkaz zer gehan azaltzeko ere, justu aurretik beste inungo talde neonez gehan hiruak, Joseba Miguel da hiruok, hoi da, Pospolota kompainia paliazo talde nibilitako geha, eta hor, espektakulon zentzu pixka bat hartu gendun, ez? Eta Josebak esatezun ritmoa, jendea erakartzeko musikaz gain beste, izan litezke metodo batzuk, edo beste ezaugarri batzuk, eta hoike aprobetxatuz, hoike talden uzartu iteu, eta azkenen, hortik, hoire bada Communion Metal. Ezagutu dugu, Communion Metal taldea bere bilbidea, orain bukatzeko falta zaiguna da, Joseba eta Alus kate motzean lotzea.
Joseba eta Alus kate motzean lotu ditugu, eta hementxe galderak motzak erantzun beharko dituzte, azkar, eta aldela ondo noski. Musika talde bat. Garzetan Kamela. Musika talde bat. Zutagar. Abesti bat. Zuri atzetik. Abesti bat. Oian umea. Iratzar gailuan, zer abesti jotzen duzu? Kerobian bat. Laura Pausinin bat. Zurekin dutxatuz gero, zer entzungo genuke? Segurazki Laura Pausini. Dutxan, zer abesten duzu? Gutxean jebia. Ez dago. Zuen Walmanean, zer abestiek ez zuen utxik egiten? Askok jebia da, neo zerk. Ni aipaten eta korrika jutean ez, eta teknoa okitzen. Guain, baina Walmanen, baita. Teknoa, bai. Wallmanen, bai, zati hortako bakarrik erantzen. Zure kotxean sartuko bagina, CD-a, USB-a, Zuritxiki CD-a, bai, CD zaila. irratia agian. USB-a. CD-a. Musika kontzertu baten aurretik, Garagardoa lekali motxoa. Beti Garagardoa. Beti. Eta ondoren, Baitare. Baita. ba hoxi izan da, eskerrik asko bioi, Komunide Metal taldearen berri mateagatik, segi ezazuela, Zuei, gonbidatzeagatik. alai Eskerrik alai asko. eta jebia joz. Bale, ba. Eskerrik asko. Ondo segi. Eta zuei ikusen zuleok hausi izan da, aste hontako saioak eman duena, Komunide Metal taldea ezagutu dugu, eta horrengo astean berriz ere hemen izango gara, beste talde bat ezagutu asmoz.